niri energia ematen didana, da nik uste dut norberak bere buruarengan sinistea eta edozein momentutan norberak pentsatzea bide honetik doala eta behintzat egiten duena gustatzea, ez? Nik Euskal Herrian bi gauza ikusten ditut, niretzat oso garrantzitsuak direnak. Batetik hizkuntza, euskera bera, nire ama hizkuntza delako eta euskalki asko badirelako euskaraz eta oso aberatsa iruditzen zaidalako. Eta bestetik inguru giro honek eskaintzen dizkigun paisaiak oso zoragarriak direlako eta batez ere bat heldu zait gogora Bizkaian dagoen Gaztelugatxe eta nik uste dut merezi dela inguru giro hau zaintzea, ez?